Egunero ezberdina da, hasteko baino egun normal batean ofizinara etorri, mailak errebisatu, eta hor hasten naiz, segun zer dakaten egunean prestatuta. Batzutan egin behar ditut IT informeak, nun bisitatzen ditugun edifizioak eta ikusten dugu edo determinatzen dugu zein egoeretan dauden. Ezagutza ezberdina duen jendeak ineuten gea ere bai, eta batzuri oso argi dakate bere edifizioa nola den, asko erresten digute lana, beste batzuk ez dakite ezer. Orduan egin behar dezu labor de investigación, jun udalea, artxiboa, galdetu, begiratu proiektua, espedientea atea, egiten dezu zure txostena, egiten dezu zure estudioa, pentsatzen duzu nola, nondikan heldu den, bai gremiotakoak, bai bizilagunak, bai harreman askoko lana dela. Ez da aspertzeko denboaik.